Ba, antzuelan mutilak bai itziken dabela toka eren artean, eta guk naizta jakin, osea, etxetik jaso dulako ez dula sekula itzikin, eta hor orduan pixkat hasi ginen, ba, jo, eta hemen generua badauka pixu bat, o nundi noa doia asuntu hau, ez? Zeratik era bai, eta guk bakarrik hizkuntzarantabentu bakarra erabiltzen dut. Ikusten dana da batetik gen, ba, izugarrezko aldiek daudela neska eta mutilen artean, ala gine mutilek behan artean askozaz gehiago egiten dira neskak behan artean baino, edo mutilei eiteko gehiago erabiltzen da neskai eiteko baino hori nabarmen ikusi da. Eta ero baita ere belaunaldi batetik gen bestea aldie dago, oza gutxitu egin da, bai mutilek eta bai mutilen artean eta bai neskan artean. Ikusten genuela ere, generazioz generazio galdutako gauza bat zela, baina ez egolako transmisio eta ez egolako ere lotura bat, oza, kalean bertan ezin alako zarrekin, ez da, emakumen artean eta igual gehi guztiko ez egola belaunaldi ezberdinak egin astea ba, modu informalean. Guk behintzat ez genuen euskeraz, bueno, maila bat gora egiteko intentzio tatekan edo ika jakitea, eta batez ere, bueno, giro hortan guk ika baino noka genuen interesa. Genero bakoitzek jendartien dauzken rol horiek zer ikusi zuzena dauke be. Gio, hizkuntzak, ze hizkuntza, zein tratamentu nola erabiltzeko hortan, ez? Orduan, olako gauzak eragiten dute hizkuntza baten edo kasu honetan tratamentu baten erabileria gehiago, gutxillo, nu, nola, zeinekin horredanean faktore askok eragiten dute. Ni beti izan dut, itanua izan dela senioritismoan kontrakua. Orduan hor generua pixua ondisa dauka eta gero baita ikusiotena da, gizonak mantentzea aldea anaitasunezko harremanak mantentzeko eta eraikitzeko oso balidua dela itanua. Eta hor zela gizonak emun jauen itanuei bultzada bat eta emakumio berriz ba, beste uste eta bueno, beste hainbat gauzeatik, osea beste hainbat gauzeatik aldendu ingan azkenean. Gero baita lotu izen da asko itanua errespetua eta errespetu faltian kontu horrekin, ez? Eta hori irakurriot beste autore batzutan da emakumeok hizkuntzian bidez azkenean zela baiteko distantzia bat markatzeula eta baita moralidade ba gorde. Eta karo, itanua zela oso gertuko hizkuntzia dan eta baita guraso konservadoriak, elizkizonak eta horre onda diskurso bat oso zea kasi-kasi itanua zela pekaturako bide, ez? Orduan, ba hor danian generuak euki dau bere pixua. Itanuen prestigioek esango egun duke euki dula, aidala eukitzen olako aldaketa bat, ez? Zer, baina arte lotu izen da, ika hitzeite hori ba, basarri munduko, ez, Euskal Herri, sakoneko, zer bat egin da nahiko, konotazio negatibu ere euki izan du itanuek, ez? Eta horrein guztu hori aida bilakatzen edo bi erata, baina prestigio hori irabazen nahi da, batetiken, ba, adibidez, esto, feminismotiken aida ikusten itanu eta bereziki noka izan oteleiken emakumika alduntzeko tresna bat, ez? Ba, esaten genduna, mutile behan arteko zenidetasun hori eta barri indartzeko itanu erabiltzen duen bezala, zehatik ez duen eskak erabili, ez? Bueno, ba, igual hortako tresna bat izan leike noka erabiltzen hasti, ez? Orduan, hori da bat, geho, beste puntu bat hor badao, ba, beste jende bat aidan alotzen, leheno, itanue, baserritartasun horrekin dabar, eta konotazio negatibukin lotzen bezala, oain aida alotzen, bolako euskaldun label moruko batekin ere bai, ez? Hizkuntza gatik baino gehiago, ba, emakumen elkartze batetik behiazuta, eta noka interesatzen zitzaigun, eta ez tokak daukan prestigio hortan eta arrotze puntu hortan, baizik eta beste sukalde lan bat iteko balio zezakela bezala, sinistuta. Orduan, horrutze salto ikiakin, itanoa salto ikiakin, bai emuten dala zela baiteko boteretze bat, osea da, iztun aktibo bihurtzea eta agentzia erakustaldi bada. Orduan, bai,
ez? Ta agentzia hori askotan igau izen jaku emakumioi. Hagin egin ziten emakumeta ez da emakumetaz, goatzen ez guk ikastaro egin genunean, bai nahi genuela ere barne bildu, ba, feminino bezala bere burua hartzuzun oro. No? Nahizuna itzita nokaz. Ez tokaz, baizik eta nokaz, zuzentzea berari. Orduan bai sartzen genitula, ba, beste pertsona batzu jere egin zela gonbida. Ba, ose, transa, marika, boierak, ba, jende guzti hau. Gure artean egia esan, ez du oso oso gutxi, idatziz, bai, WhatsAppian eta noka egiten dugu, baina gero zaila intzaigu. Saiatu bai, aigea, baina kostatzeu. Ba, oie, nokadun berria eta orduan ba, kostatzeu. Bai, baina artean be kostau indar, bai, ez. Esto ni zen erreza. Bai. Nei kostau gehiago, gramatikalki baino, ero zea baino, saltu da demutia. Lotzia. Eta, bueno, eta gero buruko estruktura aldatzea, bai, ez? Azkenean nik ere bizu guztia ereki ditun harremana zukan, eta saltu hori emutia beste registro batea, igual menperatzen duen gramatikalki, baina sozialki, ontsu dago beste mo batea harremantzen, duan, hori barrera hori aportzea kostau, no? Bai, eta gero atxosa arrezkemia. Osea, neri hori kostau jatenan gehixen, osea, azkenian, ez? Bai. Modernilak eta, osea, ez, kegixa don, porque ik daukan, ba, ire ama, ire tia, ire ez dakitzen, oaikia, oamandria, otiua, berriketan iri. Ez dauka, nini horri ire daeko guai bat iri berriketan ika, orduan ez duan guai. Ba, gizoneskoak. Baina hori guai izet eta ika lotutako harreman hori maskulinoa don. Orduan ez daukan inungo referente femenino gazte guairik. Ika zintzitzen da baina, ez? Eta gero bai, guk harremana... Gure guen dako gu.